Txakur galdua. Gau batean, txakur honek etxetik ihes egin zuen. Blaki zuen izena, eta txakur polizia izan nahi zuen abenturak bizitzeko. Lehenengo gaua, txerrikortan lo egin zuen. Goizean esnatu zenean, polizia komisari batera joa zen. Ikusi zutenean, hain txakur zikina txakurren etxera eraman zuten. Egun batzuk geroago, ume batek erosi zuen. Ume horrek ere abenturak bizi nahi zituen, eta Erik zuen izena. Ordutik aurrerak, biak batera abentura izugarriak bizi izan zituzten. Amaiera.